Bueno, bagoaz 2017 urteko ohiko deialdiko B2 ariketa egitera. Bai? Ariketa honetan, esaten digute zatika definitutako funtzio bat daukagula, forma hau izango du x denean txikiago edo berdin 0, eta ax gehi b forma izango du noiz x handiago 0 baldin bada. Bai? Orduan, a eta b parametroak ez ezagunak dira. Orduan, A atalak eskatzen digu A eta B parametroaren balioa kalkulatzeko x berdin 0 absisan jarraitua izan dadin. Hau da, puntu konfliktiboan, ikusten dugu puntu konfliktiboa dela x berdin 0. Eta gero aldi berean, x berdin 3 biren absisan OX ardatza ebaki desan. Hau da, x berdin 3 biren puntua izan behar da ebaketa puntua. Orduan egingo duguna, lehenengo eta behin izango da idatzi funtzioa, zatika definitutako funtzioak idazten ditugun moduan. Orduan, fx berdin eta giltza jartzen dugu, horrek esan nahi du ja zatika definitutako funtzio bat datorrela, minus x berbi, ken bi x gehiru, x txikiago edo berdin 0 denean, eta ax gehi b, x denean handiago 0. Orduan, esaten diguten lehenengo gauza da x berdin 0 puntuan jarraitua izan behar duela. Orduan, puntu konfliktiboan jarraitua izan behar badu, zer gertatu behar da puntu konfliktiboan? 3 baldintza bete behar direla. Lehenengo baldintza, f0 existitu behar da. Bigarren baldintza, limitea existitu behar da. Eta hirugarrena, lehenengoa eta bigarrena berdinak izan behar direla. Hau da, f0 eta limitea 0an gauza bera eman behar dutela. Kasu honetan, honelako ariketetan, parametroak batzi behar ditugunean, erabiltzen duguna izaten da bigarrena, limitearena, bai? Zer gertatzen da puntu konfliktiboan jarraia baldin bada? Limitea existitu behar dela, eta horrek esan nahi du albo limiteak berdinak izan behar direla. Orduan, idatziko ditugu albo limiteak. Albo limitea 0ra hurbiltzen garenean eskerretik, funtzioarena, eta funtzioaren albo limitea eskumatik. Orduan begira, eskerretik baldin bagoaz hartzen ditugun balioak dira 0 baino pizka bat txikiagoak. Orduan kokatu beharko ginateke hemen. Ordezkatzen dugu 0 funtzio honetan, eta orduan 0 ken 0 gehi 3. Orduan honek ematen du 3. Eta eskumatik hurbiltzen garenean ordezkatu behar dugu hemen, eta orduan geratzen zaigu a bider 0, 0 gehi b, b. Orduan, zer gertatzen da, jarraitua izan behar bada, albo limite hauek gauza bera eman behar dute, beraz, beren balioa izan behar da 3. Badaukagu ja parametro bat ebatzita. Orain, a ebazteko, erabili beharko dugu ematen diguten beste datua. Esaten digute x berdin 3 biren puntua dela ebaketa puntua. Horrek esan nahi du funtzioa puntu honetan 0 eman behar duela. Hau da, f 3 biren eman behar du 0. Orduan, zein da hartuko dugun funtzioa? Hartu beharko dugu hau. Ze 3 biren da 1,5, eta 1,5 da 0 baino handiagoa, beraz, kokatu beharko ginateke hemen. Orduan, ordezkatuko dugu hemen 1,5, 3 biren, eta berdin 0 egingo dugu. Orduan, a bider 3 biren, gehi b, baina b badakigu dela 3, orduan jarriko dugu 3, berdin 0. Orduan, orain egin behar dugun guztia da a ebatzi. A ebazteko 3 hori pasatzen dugu beste aldera, a bider, a bider 3 biren, berdin minus 3. Orduan, orain bi hau pasatuko da biderkatzen, 3 hori pasatuko da zatitzen, eta orduan geratuko zaigu a berdin minus 3 bider bi, zati 3. Eta honek ematen du minus bi. Ebatzi ditugu bi parametroak. Goazen orain hurrengo diapositiban, b atala egitera. B atalan esaten digute aurkitzeko lehenengo eta behin fx funtzioaren eta x ardatzaren ebaketa puntuak, eta gero kalkulatzeko fx funtzioak x ardatzarekin sortzen duen eremuaren azalera. Baina esaten digu kalkulatzeko azalera hori ez dugu irudikatu behar, ez du esaten grafikoa egin behar dugunik, orduan ez dugu egingo. Kalkulatuko dugu azalera bakarrik. Orduan hasiko gara buruketak eskatzen duen lekutik, eta da ebaketa puntuak kalkulatzea. X ardatzarekiko ebaketa puntuak. Ebaketa puntuak kalkulatzeko, begira gauzatxo bat, egingo dut hemen marrazki bat, ulertu daizuen, hemen baldin badugu X eta hemen Y ardatza,
X ardatzarekiko ebaketa puntuak kalkulatzeko zer da egin behar duguna? Begira, ebaketa puntu hauetan nik badakit iren balioa dala 0. Orduan, I berdin 0 egiten badut, kalkulatuko ditut ebaketa puntu hauek. Hori da egingo duguna funtzio honetan, ebaketa puntu horiek kalkulatzeko. I berdin 0. Zer da egin behar duguna? Fx dagoen lekuan 0 ordezkatu. Orduan, geratuko zaigu 0 berdin minus x berbi ken 2x gehiru, eta 0 berdin minus 2x gehiru. Biak berdindu behar dira 0ra, ze biak izango dituzte ebaketa puntuak, segurazki. Orduan, ebatziko dugu lehenengo hau, errezena dalako. Egin behar duguna da, 3 beste aldera pasatu, minus 3 berdin minus 2x, minus 3 zati minus 2 berdin x, beraz, x berdin 3 biren. Hemen dugu gure lehenengo ebaketa puntua. Eta orain, honen ebaketa puntua kalkulatzeko bigarren mailako formula sartuko dugu. X berdin, bean, bi bider, a, eta kasu honetan da minus bat, beraz geratzen zaigu minus bi. Eta goian minus b plus minus, beraz, bi plus minus, erro, bi berbi, ken lau a, c. Baina, a uste dut bai, hemen dago, a da negatiboa, orduan geratzen zaigu positibo. Hau da plus. Lau bider bat, bider iru. Orduan, begira. Lau bider iru 12, gehi lau 16. Erro 16, lau. Erro honen emaitza da lau. Orduan, hemendik aterako ditugu bi balio. Bi gehi lau 6 zati minus bi minus iru. Eta bi ken lau minus bi zati minus bi bat. Zer gertatzen da hemen parabola honekin? Bi ebaketa puntu dituela, bat minus iruan eta bestea batean. Baina zer gertatzen da balio honekin deusestatu egingo dugula. Bat hori fuera, ez diogu kasurik egingo. Zergaitik, ze parabola hau irudikatu behar dut minus infinitotik 0 arte. 0tik aurrera ja ez dut parabola hau irudikatzen. Orduan, 0tik aurrera dauden ebaketa puntuak ez ditut kontuan izan behar. Horregaitik deusestatzen dugu bat hori. Orduan, zer gertatzen zaigu? Baditugula bi ebaketa puntu. Bat minus iruan eta bestea 3 biren puntua. Orduan, azalera kalkulatu nahiko bagenduan, egin beharko genduan integral bat minus irutik 3 biren puntura arte. Baina ze integrala egiterakoan bietatik ze funtzio erabili behar dut. Erabili beharko ditut biak. Begira, minus irutik 0ra, hemen daukagu 0, funtzio nagusia da goiko hau. Orduan, horrek esan nahi du, tarte honetan erabili beharko dudala funtzio hau. Eta 0tik 3 birenera funtzio nagusia da minus 2x gehiru. Orduan, 0tik 3 birenera erabili beharko dut minus 2x gehiru. Beraz, izango ditut bi eremuren kalkuluak egin beharko ditut, eta gero bi eremurien azalerak gehitu, azalera totala kalkulatu alizateko. Orduan egingo dugu, lehenengoa, itzero momentu bat, idatziko dugu hemen. Lehenengoa izango da, minus irutik 0ra, minus x berbi, ken 2x gehiru, funtzioaren integrala. Orduan, integral mugagabea egiten dugu lehenengo, minus x berbiren integrala minus x berriru zati iru, ken x berbi gehi iru x. Hau izango litzateke integral mugagabea. Gogoratu, konprobatzeko ondo integratu dugun, egin behar duzuen guztia da hau deribatu eta hau lortu behar duzue. Konprobatu beti, eta orduan, mugagabea egin ondoren egin behar duguna da minus irutik 0ra egin behar dugunez, egingo duguna izango da, lehenengo 0 ordezkatzen dugu, gero minus iru ordezkatzen dugu eta bien arteko kenketa egiten dugu, nik orain hori ez dut egingo, denbora ez egitearen bideoa luzegia, baina sinistu, honek ematen duela bederatzi, zuek ordezkatu kalkulagailuarekin eta ikusiko dozu ematen duela bederatzi. Bagoaz, bigarren azalera kalkulatzera. Bigarren azalera izango litzateke integral bat, integral mugatua, 0tik 3 biren baliora, eta orain izango dugun funtzioa izango da minus 2x gehiru funtzioa. Orduan egiten dugu funtzionen integral mugagabea, izango litzateke minus x berbi gehiru x, eta ordezkatu beharko ditugu 0 eta 3 biren balioa, eta gero bien arteko kenketa egin. Gogoratu beti dala goikoari bekoa kentzea, edo handienari txikiena nahi baduzue. Ordezkatzen duzue balio hauek hemen eta ematen du bederatzi laurden.
Orduan orain, azalera totala, kalkulatu nahi baldin badugu, hau da, -3tik hiru biren baliora funtzio honek, zatikaz definitutako funtzio honek, sortzen duen eremuaren azalera osoa, egin beharko duguna izango da, kalkulatu ditugun bi azalerak gehitu. Ez dakit entzuten duzuen, baina sirena bat dago hortik, ambulantziaren bat edo, en fin, ja pasatu da, Bederatzi gehi bederatzi laurden, honek ematen du 45 laurden. Eta hemen jarriko ditugu, unitate karratu azalera bat kalkulatzen ari garelako. Vale? Eta horrela bukatuta. Venga.